Brize ohorea, sakoneko egoera baten erakusle propioa. Normalean, irakurle, zu aurk frogatu ahal izan duzunez, bask hitzaren ahoskatzeak bi ondorio baditu. Lehena, irriño trufaria, gorakoia, lurra larruari sobera lotua daukanaren ahalkearen ikurra. Bigarrena aldiz, haserre gorria, minoritate, beti kanpotik etorria, ekile baten bekaizkeria. Espiritu ertzikeria, buruarekeria, bortizkeria, atzerako ikeria etengabe salatzearren. Bi jarrera horien erdian, planeta honetako kideen gisa jendeki bizitzerik ez geneukala argi zegoen. Edozein ordutan estereotipo finkoei moldatzea eskatzen zitzaigulako. Artzain moduko basa ona edo goi mailako terrorista trebea. Korronte nahasiek ahasmen osoaren eta gaztigurik karioenaren arteko uretan itoarazten gintuzten. Gazna otesan gure salbatze eremu bakarra jadanik. Dioten euskal gatazkaren muina bihurtua zen gazna, eta partikularski ardi gaznaren inguruan eramaten ziren eztabaidak, borrokak eta aterabideak. Esnearen presioaren apaltzea, haragiaren kutsadura, erremedioen gastuak, hobekuntza genetiko zailak, euskararen galtzea baino zarata handiagorekin deitoratzeko manifestaldiak antolatzen ziren, letzeria okupazioak, gehienek irratien bidez hurbiletik segitzen genituenak. Tokian tokiko arrasen, ederrak baina agorrak, eta alimaleko errapeak zituzten nonbaitetik ekarri hasien den aldekoak eta aurkakoak ere, lakonikoki aharratzen ziren herriko plazetan, erreboteak odolez txakatzeeraino. Mahaietan patxaran botilen utzak baizik ez zituelarik kalapitarik bereizten, eta moskorrak ondarrak baketzen. Errateko zuhurki, euskalduntasunaren aparte, gaznak biltzen zituela bere mami zuriaren leunean, hemen gaindiko arazo politikoak, ekonomikoak, kulturalak eta psikologikoak batera.